Hezkuntza arloko eragileen ikuspegia partekatuko dugu orain, eta mahinunen inguruan ditugu Añamari Irungarai, Euskal Hasia Sareko kidea, Marie-Andre Urret, Bigabaieko elkarte kidea, ene onduan Peio Jorra Juria, Saskako lehendakaria, eta agian erakaskuntza sailetik aparte, baina beti ere hezkuntzari loturik, dugu Madi Bordagarai, Uda Leku elkarteko koordinatzailea. Erakaskuntza sailarekin abiatzeko labur eta gaurko gaian sartu aintzin, duritzen zait importanta dela egoeraren berri emaitea. Euskararen erakunde publikoko datuen arabera, 3 erakaskuntza sareak hartuz, joan den urteko sartzean, aurtengo datuak ezbaitituzte oraindik tratatuak, hauen berri emanen daukute hemen direnek, 10 eskola eta lehen mailan, 26.000 inguru ikasle ziren. Beraz, hori, 2021-2021 sartzean. Eta hauetarik euneko 51 erakaskuntza elebidunean edota murgilbidean hots 10.680 ikasle. Eta gaurkoan murgilbidea edo imersio eredua baitugu aipagai, 10.680 ikasle hauetarik, 3.622 imersioa segitzen zuten. Sare katoliko eta publikoan, 2 eta 5 urte artean baita murgilbidea, sare bakoitzean nun baitan 500 bat ikasle ziren. 500 pasa sare bakoitzean. Egan nahi du beste ikasle guziak, 2.600 bat, sehaskan zirela. Orduan lehenik, hasteko, gure motorak pixka bat berotzeko, aurtengo sartzeaz galdeginen dautzuet, labur, sare bakoitzak baititu bere datu freskoak. Beraz, ez dakit, hasten algira zurekin, Añamari Irungarai, Euskal Hasiak, sare katolikoan nola egin duzue sartzea, zenbat ikasle, eta uste dut ez dela sobera urbil mintzatu behar mikrotik. Ados, denek entzuten dute. Beraz, egun ondeneri, guk sare katolikoan aurten, beraz, 32 eskola ditugu, lehen mailan, sailere bidunean, egiten baitu 2.400 ikasle. 32 eskola horietarik ogoiek imersioa dute, beraz, ehunandako ehun, egiten den bezala, 10 eskolan. Aurten beraz, aiarako eskolak, eskola tipian ireki dugu murgiltzea osoki, eta Donapaleuko eskola eta Zuraideko eskolan zabaldu dugu artekoen mailatik handien mailara. Urte bat gehiago, beraz 10 eskola osoa imersioan. Gero, horrez gain, beti 13 kolegio, 952 ikasle, 5 liseo, sailere bidunean ere, 317 ikasle. Orotara, 3.679 ikasle elebidun sailean. Hara, beste datu bat emaiteko, 2002 sartzean 10 eskola ginituen murgiltzea pratikatzen zutenak 10 eskolan, beraz aurten 20 eskoletara pasatu gira, beraz doblea. Hara. Joan den urtean, sartzean 570 bat ikasle ziren 10 eskolan, 2 eta 5 urte artekoak murgilbidean. Beraz, zuk aipatu dituzun datu horiekin, eta sartu diren eskola berriekin, pentsatzen alda, 600 bat ikasleetarat urbilduak zireztela? Ba. Mil esker argazki horrentzat, zuri orain egintza, Marie-Andre Urret, Bigabai elkarteko ordezkaria zirela, horretaraziz, sare publikoa ipatuko duzula. Beraz, sare publikoan
Elebidunean nik ez dut txifre zehatzik, benen elebidunean badira 100 bat eta piko eskola, elebiduna eskaintzen dutenak, eta horrek egiten du 6.000 gabe haur direla, beraz eskuaraz ikasten dutenak, sail elebidunean eta publikoan, eta gero murgiltzea aipatzeko, beraz baziren azken txartze hau arte 20 eskola, beraz murgiltzea egiten zutenak ama eskola demoran, eta txartze hau unez geroz, bi eskola gehiago badira, beraz idauzemendiko eskola eta arrosa orzaizeko eskola gehiago dira, eta orotara egiten du, bosteun haur baziren, bosteun bat haur baziren murgiltzean zirenak, beraz, sail publiko elebidunean, eta sartzeunez geroz badira erranezake bosteun eta berrogoi bat murgiltzea segitzen dutenak sail publikoan, elebidun publikoan. Ara, badugu argazki bat hor erakaskuntza publiko eta katolikotik, eta goazen aipatzerat orain sehaskan, nola joan den sartzea, datu freskoak ekarriko dauzkiguzu, Peio Jorra Juria. Sehaskan, beraz, guk 4.000 ikaslean aina pasakin nuen jaz, denak murgiltzean, biztan dena. Garapenean segitzen dugu aurten, naizta hainbat mehatxu izan iaz murgiltzari buruz, garapenean segitzen dugu eta bereziki lehen mailetan. Ukan ditugu guraso berriak, aurra eman nahi izan dutenak murgiltzean, sehaskan. Garapena segitzen dugu ikastola kopuruetan ere. Sortu dugu sartzeuntan, 38 garen ikastola bat, Bardozen. Momentu berean, bagnitulaik ikastola zaharrenek 50 urteak ospatzen zituztelaik. Beraz, iraunkorrean plazatzen gira eta garapen fase batean segitzen dugu, kanpoko mehatxuen gainetik, galdera bada eta guk aintzina segitzen dugu. Justo azpimarratzen dut, aipatu duzu Peio 4.000 ikasle direla, 4.000 ikasle ama eskolatik liseoreraino, 2006 bat ziren joan den urtean ama eskola eta lehen mailan, aurten? Gutik gaur da, kopuruako egin dira, bai, 2006 pasa lehen mailetan, 1000 pasa kolegioetan eta 400 bat liseoan. Mil esker, beraz hor badugu nolazpait gaurko argazki bat, erakaskuntza zertan dabilen Ipar Euskal Herrian, udaleko elkartea oraino ezagutzen ez dutenentzat, Madi, Euskarazko aixialdiak proposatzen dituela elkarteak, horretaraziko dugu, urte guzian, batzuk pentsatuko dute bakarrik udan dela baina ez, urte guzian, eta nire datuen araberan, urte normal baten artean, kakotxen artean, 900 bat haurreri ongi etorria egiten diezue, eta eran nahi baita 700 bat familia onkitzen dituzuela. 700 bat familieri zerbitzua eskaintzen duzuela. 2020 urtea, pentsatzen dut COVID-19 pandemiaren eraginez impactatua izan zela, beraz horren berri emanen daukuzue, eta segidan ere, aurtengo urtean nola zabiltzate? Hori da, ezakit soberazi zenbaki gehiago ateratzen alko dudan, zenta pantxikak dena erraiten du. Baina hori da, udalekun erren dugu gutxi gora bera 900 bat aurre errezibitzen ditugula, 3 eskola sailetatik aurrak heldu zaizkigu aixiak euskaraz bizitzeko. Kopuru hori pixkanaka emendatzen da, eta ez eskaerarik ez delako, da gehiago gure elkartearen zailtasunak egiten duelako ezin dugula behar guzieri erantzun. Beraz, pixkanaka gure aktibitatea emendatzen da, baina gibelean estrukturak ez du oraindik aski segitzen behar guzieri erantzuteko. Eta beraz, joan den urtean gutiago haur errezebitu duzue, familia gutiago, eta aurten berriz normaltasun urtarat heldu zirezte? Bai hori da, beste hainbat elkarte eta estruktura bezala, COVID-aren eraginez, gure aktibitate parte bat gelditu behar izan dugu, eta erraiten dugularik 9 haur errezibitzen ditugula,
udalekuren ezaugarria, da batez ere elkargoko aur guzien agera antolatzen dugula. Eta elkargoko aur guzien unkitzeko aktibitate nagusia da egonaldien proposamena. Eta jonden urtean, edo 2020 urtean, hori da gertatu, egonaldiak ezin izan ditugu proposatu, legeak azken momentuan ateratu direlako, eta gu ez genakien sobera zertarat joiten ginen, beraz ez estatu genuen aktibitate parte hori. Eta horrek eragin bat ukandu ala ere gure elkartean, zentazkenean kide kopurua jautsarazidu, eta batez ere barnekaldeko aurrak ditugu gutxiago unkitu. Mil esker Madi eta horretaraziz udalekok Ipar Euskal Herri osoko haurrak ere errezibitzen dituela eta familieri eskaintza, zerbitzua eskaintzen duzuela. Hezkuntzaren argazki hau eguneraturik eta goizuntan hemen berean entzun direnetarik haratago, azken hauek ekarri dituzten urrats berriak orain jorratuko ditugu. Eta asteuntan berean eta goizuntan entzun dugu Euskararen erakunde publikoko agintariak Parisen izan direla, hezkuntza ministeritzan. Eta zuek ere, sehaskako arduradunak, eta ere zuekin batean eskolim, Frantziako murgilbide ereduan ari diren ordezkariak, hizkuntza ministeritzan izan zirezte. Hani zinen zu peio, zein dira azken berriak, goizuntan entzun dugu hor aipamen bat, zirkular bat badela hor imersiua babesteko, abendu bukaera inzin ongi ulertu balimadut egina izan behar lukena, beraz, zuk emanen daukuzu, asteuntako bilkuraren berri, peio? Bai, astazkenean gu Parisen ginen, eskolim xareko ordezkari guziekin, bezperan erakunde publikoak antziren, astelenean diputatuak, gaur bertan ere beste eragile batzu errezibituak dira. Gu bildu ginen jadanik iraiaren 15 lan ministroarekin, Bixioz, eta konzertazio fase bat edekiko zuela irtenbideak atsemateko, hitzemana zuen. Eta hortan gira, konzertazio fase hortan gira, zirkular baten bidez arazoa konpondu nahi dute, beraz, ongi plazatzen dute, ala ere, arazoa ez dela zinez juridikoa, arazoa politikoa da, eta erantzun politiko bat emanen dute, aitzaki juridiko batekin zirkular baten bidez, baina erantzuna politikoa izanen da. Edukia ez dugu oraindik, ikusi dugu lehen zirriburro bat, intentzionak dituenak, baina momentuko zirriburro fasean gira, konzertazioa ez da bukatua, eta ikusiko dugu, hemendik ondoko asteetan, ze ematen duen konzertazio horrek eta zirkulara horren edukia zer izanen den. Baina nik azpimarratu nahi nuke eta hori ongi ulertu dugu, ere ulertu ginoen Jean Castex ikusi ginoelaik, ulertu ginoen Macronek Facebooken agiri bat plazatu zuelaik ikainean, eta berriz ulertu dugu asteazkenean, arazoa ez da juridiko. Astapeneko arazoa politikoa zen, bi aldetaik. Aldaketa politiko bat izan da azken urteetan, eta polen lanaren inguruan kristalizatu den arazo politiko bat izan da, menan ez bakarrik. Guk momentu berean ere baginuen hiriburuko afera. Eta hiriburuko aferak hemen, eta polen legeak Parisen, biek erakutsi dute gauza bera, aldaketa politiko bat baginuen gizartean. Lehenik, eragilean parte hartzean, azken urteetan erakaskuntzako eragile guziak elgarrekin gaitu gira. Ez bakotsa gure alde, bakotsa gurearen defentsan, baina elgarrekin gaitu gira. Hiriburuko afera hortan gu saskalen leroan ginen, eta batzuek alegin digute, zergatik. Hor ginen, zei ginen eskola publikoaren defentsan, gu saska. Gauza bera ere Parisen. Parisen gaitu gira, molak legearen defendatzen, jakinez, molak lege hortan, guk, sehaskak, ez ginula deus irabaztikorik. Murgiltzea baimentzeko xerea, baina murgiltzea edanik egiten ginuen. Ez zuen baimenak deus aldatuko gure pratikei. Forfetari buruz, badira neurriak, bai dutenak diuan edo kalandraten zat, baina egia erran, Ipar Euskal Herriko ikastolentzat,
forfetaren gaiak ere ez du deus aldatzen. Baina hortan ginen, gu ere, eta hortan borrokatu gira, hiriburun, hemen, Parisen, Molak Legearen inguruan. Hiriburun utzi egin dugun etapa bakarra, izan da azken etapa. Epen izan delaik biltzar nagusia eta nun erabakiden, nun erranden hiriburu edikiko zela. Gu egun hortan, txaskokoak ez ginen hor, gu Parisen ginelakotz. Egun hortan, gu senatuan ginen, gomitatu ginen eskolimsarearekin hainbat senatari eta diputatu, aipatzeko eskolimen arazoak, aipatzeko hizkuntzen arazoak, aipatzeko polen legea, Jonan Dantek, Demarko hor ginituen, eta itu gira, hien konbentzitzen, Molak legeari segira eman dezaten senatuan, eta ongi atera da. Taldea sortu dute ondotik, eta lehen urratxa izan da lege hori senatu batea. Hori ere eman dugu. Hor ere, jakinez, ez ginela guk pertsonalki fese askarentzat interesik. Baina beste eragileak ere hori egin dute. Eta iniz aldatu du. Gero Purkevin Urlangen bidez ere, aritu gira, denak, eragile guziak, hizkuntza guziak defendatzen, eredu guziak defendatzen. Haitu gira denak erraten, hizkuntza eskubide bat da. Eta aurrak nahi duen hizkuntzan ikastea eskubide bat izan behar da. Eta paradoxo handietan hori gira, Flama Occidentaleko eragileak, eiek ez dira irakatsiak ere ez, Eskunde Nazionalan, baina haitu dira murgiltzea defendatzen Euskal Herriaren zat. Ni haitu naiz, Simaure eta Kibusiren egoera defendatzen Aljaziar diputatu batzu nahi zinean. Hori izan da lehen aldaketa politikoa gure egandik, baina izan da ere bigarren aldaketa bat da hautetxien aldaketa. Hautetxiak azken hamarkadetan hainitz haitu dira ikusten ze negoziatzen altzen Parisekin. Zer ziren Parisek onartuko lituzken neurriak. Eta nola ere izan gine hortarat. Azken urteetan aldatu da. Hiriburun ikusi dugu. Lehen aldikotz ikusi dugu EEP salatzen Eskunde Nazionalen erabaki bat. Hori urratxa handia izan da. Ikusi dugu ere udauntan. Hainbat hauzapez izan direlarik erraten. Ez badiguzue murgiltzea baimentzen, gu honek eginen dugu. Eta horrek aldaketak handiak ekarri ditu. Hain zuzen, Peio, aipatu duzu luzaz hiriburuko kasua, hiriburuko eskolaren inguruko mobilizazio azkarra izan zen, eta Marie-Andre Urret, zuri buruz itzultzen naiz, eta orain arte, hiru egitura zinezten Eskual Konfederazioaren baitan, haintzin hori naiz ere sareta egituratze lan hori egin zinutela, erren nahi baita Euskalaziak, Bigabai eta Sehaska, eta hain zuzen, ongi horreit balimaniz, ikusi dugu ere, ikasbi hurbiltzen hiriburuko eskolaren inguruko mobilizazio azkar horren parean. Eta ikasbiko burasoak, agintariak, eramaileak, eragileak hurbiltzen ere. Beraz, hor eran nahi du ere nolazpait, hurbiltze bat izan dela, onartua izan dela ere ikasbiren gandik murgiltzea, eta nolazpait bat egiten ari dela, Bigabai eta ikasbi, nola ikusi duzu, menturaz provokazio utxada erraiten dutana, baina, eta ez da prestatua, beraz, irriten duzu, baina pentsatzen dut da duzula zerbait erraiteko. Erranezake ez dugula bate hola pentsatu. Ez dugu pentsatu horbilduko ginela, elkarteak batuko zirela. Hainbeste eta haino ginen egoera larri batean, nun egiteko, zen lehenbiziko gauza zela bateratzea, gure indarrak bateratzea, eta hori da egin duguna, eta erten duzuna Eskual Konfederazioaren baitan beraz erakaskuntza inguruan ari giren elkarteok bildu gira, Peiok errando mezala Sehaska eta Saile Libidunean ari giren Eskolaziak eta Bigabai naturalki ere janezake borroka hortan sartu gira elgarrekin, eta hiriburua
ingurutik haste, benen aurten izan diren borroka guzietan, beraz maiatza ondaren egin den eta manifestaldi hortan, eta lau eskolen inguruan beraz ere manden borroka luze, aurtengoa da, benen ere manden borroka luze hortan, elkarteak, sail elebiduneko 3 elkarte horiek elgarrekin aizan gira, sehaska biti saitzen ginuela, eta ekiaran ez gira sartu gogo eta horietan, ea bilduko girenez edo ez, sail eta publiko elebiduneko elkarte. Ez ginen hortan, egiaran. Ez nuen egan nahi bateratuko zinezela bat egiteko, baina indarrak bateratuko zinituztela murgilbidea nolazpait babesteko eta aintzina haratago joaiteko. Baraiz, eta arguntadoz ginen helburuetan eta emaitzak lortzeko maneran, hartako gira osoki eta eskuz eskua izan borroka hortan. Itzuliko ni zure ganat gero zirkularari buruz zer dio zuen galdegiteko, baina Euskal Asiak ere hortzen eta bat egin duzue ere betidanik murgilbidearen itzulian diren borroka horiekin guziekin. Guri ere ahun naturala iduritu zauku hor hiriburuko borroka hortan sartzea. Gainera guk ere baginituen proiektu batzu apailatuak, beraz baginakien goizala berant oztopo beretan eroriko ginera. Horrez gain, nik nahi nuke erran alere pixka bat, gibelapen pixkat baitugu erakaskuntza katolikoan murgiltzeari buruz. Ez sehaskakoa biztan dena, desberdina baita. Baina ama eskolan 2001 urtean hasi ginen lehenbiziko murgiltzeak sortzen ama eskolan, eta hoi beraz baduk, ogoi bat urte ari girela, eta nik nahi nuke erran gure burrasuak hasteko eluketela sekulan, xantan gibelerat din nahi. Eta peiok aipatu duena ostion gizartean badera aldakuntza handia hori buruz, bai politikoa da, baina ere gizartekoa. Denek onartzen dute gaurko egunean, ama eskola bederen tipitan 6 urte haintzin ez batira aski eskuarari ez baute aski entzuten eta ez badira sartzen mintzamenean, gero ondokoa biziki zaila dela. Eta hor ere, uste dut gauzak aldatzen ari dira jenden baitan ere. Baina momentuz, bai sare katolikoan, baita sare publikoan, bietan, bakarrik ama eskolan duzue murgilbide eredu hori bizitzen. Pentsaketak ote dira, esperimentazioak izanen ote dira, lehen mailarat edo haratago joaiteko. Hori ez dautzut egiten al, mementoko hasteko guk erakaskuntza katolikoan aipatu izan da, hola pixkat da erakasleen ametsak, gehienik, baina funtsez guk hasteko erakaskuntza katolikoan ez da hori deus apailaturik hori buruz, agian bai eganezak egun batez. Eta sare publikoan? Sare publikoan ere ez da baita ezpada hori aipu. Erganezakenik eneiduriko hobetze ardatzak litezkela lehenik, ez dakit, biak berra egin behar dira, baina hobetu behar dugula sistema edo eredu hori erganezake hedatuz. Beraz murgitzean diren eskola guziak. Feten iduriko elebidun nean den ereduak hori izan behar lukeeko. Lehenik elebidunean txartzen den hor batek behar luke murgiltze fase batetik ez dakitzein luzetasunekoa, baina inala luzetik, baina hasi behar luke. Eta hori, idikitzen barimada klase edo eskola elebidun berri bat behar liteke plantan ezagri astapenetik beraz murgiltze hori ama eskolan, eta hori hemen gaur egun diren eskola elebidun guzietan berliteke hori edatu, jakinez berdela elebiduna ere eskola publiko guzietan edatu, legez, badakiku, eneiduriko aintzinatzeko egin behar genukena lehenik, eta hori berda, ez dakit, plangintza bat bantanen berda edo, berliteke eredu hori, murgiltzearena, edatu osoki sail osoan. Ongi ulertzen dugu, badirela urratsak oraino ere maiteko eta emeki, pausuz pausu egiten dela eta goizuntan entzun dugu, Paul Molakek, baita Neri Zabaletak hoitarazi dute konstituzioaren aldaketa dela bide bakarra murgilbidea
ez legez kanpo izaiteko, eta entzun dugu eskalada hortan, ongi ulertu balimadut hasteko, lehen maila dela zirkular hori, eta Peiok ongi azaldu dauku ere ze lanetan ari diren, beraz, zueri lehenik berriz hitza, Añamari eta Marie-André, zirkular hori nola ikusten duzue, zer eragin luke horrek, zuen Chailean, bakoitzak. Marie-André, si vous pouvez commencer. Comme l'a dit Peyo, la circulaire n'est pas encore écrite ou encore adoptée, donc il est difficile de savoir dans quel cadre nous évoluerions. Ce qui est sûr, bon, il faudra voir où nous allons, où cela va nous amener, mais en tout cas, on espère qu'il n'y aura pas de nouveaux obstacles qui vont arriver. Nous savons que le Conseil constitutionnel a donné une sorte de définition en indiquant qu'elle intègre dans l'immersion, il y a la langue d'enseignement et la langue de communication dans l'établissement. Donc, dans ce sens, nous espérons que la circulaire ne va pas ajouter des obstacles et ne va pas réduire l'immersion qu'on pratique aujourd'hui. Ikusten al nituzken lanierrak, agianez, eta agianez gaitu ere manen, hautsi lanieros batzuetara. Berko dugu horrik asuman. Baina bestalde, iduri du, zirkulara geldituz, beraz, alarike ez dakit testu aski haula, baina momentuko besterik ez dugu. Horrek ekartzen aluke, iduriz, eredu horren normalizatze bat, ondarian. Eta agian horri esker, hemenik aintzina, murgiltze klase baten idikitzia, bilakatuko da gauza aski normala eskola baten bizian, eta hori genuke helburua. Ordean, agian hiriburun izan zen eta pataska horiek ez ditugu berriz biziko. Aurten idauzemendi eta arrosaren idikitzeko izan diren borroka ere ez dugu hori esker berriz biziko. Erran nahi dut, azpimarratu nahi dut, Larraineko eskolak ere galdegiten duela beti murgiltze hori plantan ezartzea bere ama eskolan, eta guai artean ez duela lortu. Eta emanak izan zazkon arrazoinak guai artean ez direla konponduak. Beraz, ez erraiteko agian zirkular horri esker, hemendik aintzina, posible izanen da, galdera bat izanen den aldi oroz, beraz, onartzea eta klase horren idikitzea. Eta gero ondotik, arte nuena, oino edatzea, benen biziki libreki eta erreski, beraz, sail elebidun guzira. Añamari, sare katolikoaren zat? Berdin, Marie-Andrek biziki untsa deskribatzen du pixkategoera, gero ikusiko zer emanen duen, agian ez ditugu egia berriz, oztopo berriak sortuko hori da. Horrez gain, zakit zer hemen da, dena egana duzu, Marie-Andre. Peio, ara, hor entzun dugu, agian oztoporik ez, mugarik ez, zirkular horren idazteko prozesu hortan, zuek segituko duzue, hor urbiletik segitzen pentsatzen dut, eta senditzen ote duzu, izanen direla hor mugak, oztopoak? Guk ikusi dugunez, teknikariek komanda argia dute, murgiltzea baimentzea. Eta xedea da, teknikarien xedea da, irtenbide bat atsematzea, murgiltzea baimentzeko. Gaur egiten dena, baimentzeko. Beraz, izan dira formulazio bitxi batzu, baina egiazko xedea dute hori egitea. Gero aldiz, murgiltzea gaski kompleksua da, eta ez da sinpleki egiten ala, eta komanda politikoa dute, gizarteak aintzinat eman dituen arazoai begira. Gizarteak, eragileak eta autetxiak ere eman dituzten borrokei inguruan. Azken, maiatzetik landa, jadanik ere moholak lege prozesuan, lehen mailak hainitz aipatu dira.
murgiltzea lehen mailetan, bereziki ama eskoletan, mainan lehen mailan ere orokorkia iniz aipatu da. Eta komanda hori ongi ulertua dute eta nien momentuko, naizta ez dugun oraindik zirkulararen azken bertsoa, aski baikor naiz lehen maila osoarentzat murgiltzari buruz. Aldiz ikusi dugu, badirela gai batzu gutiago aipatu direnak. Sozialki, prentsan, ez dutenak lehentasuna ukan, hautetxiek ez dituztenak ere eman, beste lehentasun batzu bazielakotz, eta hor dira adibidez bigarren maila, bada, borroka bat, bigarren mailan ere, murgiltzea baimendu behar da, eta oztopoak bali badira bigarren mailari buruz, murgiltzari buruz edo elebidunari buruz, ez gira horren duanen, lehen mailarekin ez dugu aski, iztunak sortzeko. Badugu ere azterketan gaia. Guk sehaskan, erritarrek, burasoak, erakasleak, biziki brebetaren gaia, menen basoarena ere, biziki ederki ereman dugun gaia da. Baina egia erran hor, ez dugu momentuko autetxien sustengu haukan, edo ez beste arazoetan den einean gai hortan. Beraz, Pariseko teknikariek ez dute komanda hori brebetarena konpontzea. Eta horai da, konpondu behar den arazo hori. Beraz, badira bazterreko gai guziak, konpondu behar dienak, eta horiek ikusi dugu, errezeta erresa da, lortzeko zerbait Parisien gandik, behar dute eragileak ere eman, behar du gizarteak ere eman, eta behar dira autetxiak autozentsuratik atera. Molak legea aurkeztu dela, ineok ez duen sinesten. Molak aparte, molakek ez baitu inoiz autozentsurarik gukan. Baina hausartu da, joan da, eta buraino ere mandugu. Hainitz autetxiek pentsatzen zuten ez inezkoa zela. Baina aldatu da hori ere. Aipatu dugu egoizuntan senatuan izan zen deklik hori, eta hori aipatu behar dira, bai Molak, bai Demarco eta Dantek testua aurkeztu dutenak, baina azpimarratu behar da ere Max Brisson eta Frederik Espainiakak ere mandako lana. Bi senatari horiek sinetsi dute lortzen altzutela. Sinetsi dute lortzen altzutela alderdi guzien akordioa hortarako. Eta sekolako lana egin dute biek, pena da Frederik joan baita, ez baitugu union aski eskertu lan horregatik, baina badielaik autetxiak, hausartzen dienak, sinesten dutenak, eta erran bezala autozentsuratik atzatzen dienak, Parisek egin beharko du. Arkatza zirkulara idazteko eta horren bidez gure hizkuntzan etorkizuna idazteko Parisek du. Mainan edukia gure esku da. Eragileak, gizartea eta autetxiak. Gure lanaren ondorioa izanen da arkatz horrekin Parisek idatziko duena. Eta udalekutik, nola ikusten da zirkular horren lehen zirriborro hori, horren inguruko lana, eta gero aipatuko dugu ere zuen beharreri nola erantzutena litaiken, entzuten baitugu gero eta gehiago, afera hau guzia politikoa dela. Guk ere, egia da, erakaskuntzan gertatzen den guzia urbiretik segitzen dugula. Nik berminesteritza dugulako, orain, aixiak eta erakaskuntzak. Eta hor, ara, egungo hizkuntzegoera kontutan hartzen balin badugu, erakaskuntzak du, batez ere transmititzen hizkuntza egun, eta gu gibeletik sartzen gira pixka bat erabilera bultzatzeko. Historikoki beti irakaskuntzari lotuak izan gira eta konkretuki udalekuko proiektua saskaren baitatik abiatu zen proiektu hori. Argiki irakaskuntza ez delako nahikoa edo ez dela hori bakarrik izaiten al hizkuntza bat biziarazteko eta gurasoek eta erakasleek garaian, gozen eta udaleku elkarteak kasik berrogei urte ditu, zen erraitea, Euskara justu eskolan ez da nahikoa izanen, beraz, erabilera guneak ere bultzatu beharko dira, eta udaleku hortan sartu da. Beraz, egun, bai urbiletik segitzen dugu, zer gertatuko den, zenta konkretuki ere, murgiltzea legez kanpo bilakatzen balin bada, gure elkarteak ere onkituak izanen dira. Gauza biziki konkretuekin, eta jadanik ikusi dugu, zenta molak legea aipatzen hasi delarik, eta pixka bat jokoz kanpo sartu delarik, edo bera aurka jo izan delarik,
Guk bitartean horari gira pixka bat gure elkarteko saltsan partaidetzak eta barlantzen herrikoetxeekin eta eskualdeekin, eta gure konbenio guzietan murgiltzea defenditzen dugula adierazia da. Beraz, murgiltzea legez kanpo bilakatzen balin bada, erakaskuntzan, gure elkarteak ere bizkarretik unkituak izaiten alko dira. Zenta, nola herrikoetxe batek adibidez gure aktivitatea dirustatzen alko du, balin badaki gure murgiltzea legez kanpo dela. Momentu batean, gure egoera ere kokatua izanen da giberean. Beraz, guk ere hori biziki urbiletik segitzen dugu. Hori da, momentu batzutan, badituzue hitzarmenak izenpetzeko herrikoetxeekin, eta hor ikusten bali madute murgil bidea legez kanpo dela, zuen lana ere legez kanpo geldituko da. Hori da gure kezka, beraz, molak lege horrekin gure oinarrizko kezkak berriz ateratu ditu, da jakitea gure bezalako elkarteak ze bizi ukeiten ahalko duten, hori alde batetik, baina bestaldetik ere, konkretuki ere gu bezalako proiektuak ze zentzu lukete erakaskuntzan murgiltze sistematik ateratzen balin bagira. Zenta egiazko egoeran, egun, etortzen balin bazirezte gure aixilekuen bisitatzera, ez duzu euskara initzen zunen, frantsesa duzu entzunen. Zenta aurren hezkuntz naturala egun hemen eskualdean, frantsesa egoiten da ere. Beraz, murgiltze sistemak guk, eskola elebidunetan hasi direarik pixka bat murgiltze sistema sartzen, esperimentazio gisa, guk bere ala ere ginak ikusi ditugu, zenta bere ala ikusi dugu. Joko libroetan frantsesa erreskiago entzuten da, baina bederen gurekin pasatzen zituzten momentu horietan, euskara gehiago saharazten lortzen genuela hartu gira. Beraz, hori dena zinez urbiletik segitzen dugu. Eta hor interesgarri da berriz pentsatzea, hasierako zenbakiak gogoan, kasik 11.000 haur badira ama eskoletan eta lehen mailan, sartzeguntan, eman dituzuen datuen arabera, 900 bat haur errezebitzen dituzue, ikusten duzue 10 aldiz gehiago eskaintza egin beharko zenuketela. Ote dituzue, beraz misioa duzue zuek euskarazkoa isialdiak eskaintzea haur elebidun guzieri, eta euskaldun guzieri, biztan dena. Beraz, goiztian entzuntzitu erraiten ere, ezin duzuela erantzun behar guzieri. Beraz, nola ikusten duzue ondoko urteak, ze bilakaera udalekurekin, eta momentua da, erraiten dugularik aferau politikoa dela ere, udalekuk ere bere eskakizunak egin ditzan. Beraz, nola ikusten dituzue ondoko 5-10 urteak? Morduan, ze galdira pantxika. Biziki matematikoa da. Ni aixien arloaz arduratzen niz. Orduan nola egan, aixiak politikan ez dira sekulan importanteak. Argi izan gaitezen. Alta, egun herrikoetxeen eskuda, hizkuntza ere, edo euskara sartzea, erabilpen guneak sortzea, eta noski aixien bitartzez pasatu behar da. Baina politikoa da, segur da, eta egun herrikoetxeak eta gaitasun hori duten pertsonek hori biziki urrundik begiratzen dute. Egun Ipar Euskal Herrian, konkretuki, elkarte bakarra gira olako aktibitate baten proposatzea. Eta ez da hala Euskal Herrian bakarrik, begiratzen balin badugu Bretañan nola pasatzen den, edo hor berriki Kataluniako bi emaztek deitu gaituzte, justuki, jakiteko, mezuek Euskal Herrian nola isilekuak sortu dituzue, zenta beste eskualdetan, nik dudan ikuspegian, egonaldiak antolatzen dira hizkuntzetan, baina ez bortxaz aixilekuak imertsuan gure sisteman bezala. Beraz, pentsatzen dut, hezkuntza proiektu bat koherentzian eraiki behar dela, eta pentsatzen dut politikariak zinez urbiletik begiratzen hasiko direlarik, ohartuko dira erakaskuntzarekin bakarrik ez direla biziki urruntxoanen. Hori nire iritzi pertsonala da. Ez dut uste iritzi pertsonala denik, Magi. Ainamari, zuentzat, eskola katolikoan ere, biztan dena erakaskuntzaz gain, zuentzat importanta da ere aixialdiak euskaraz izaitea,
gehienetan, pentsatzen baitut ere, eta sare publikoan ere berdin da, badakit hori, hainitz buraso ez dira euskaldunak, eta beraz beti badugu bi hizkuntzen arteko borroka hori. Magik erranduenarekin ahunta doz, guk erakaskuntza katolikoan buraso gehienek buraso gehienak ez dira eskualdunak, hautu hori egiten dute beren aujarentzat, eta maiz galdetzen dituzte horiek aixaldiak eskuaraz, eta balin badira ere ezartzen dituzte udalekun edo segur dena hasteko eskolak bakarrik ez duela eskuara piztuko aurrorien espainetan bakarrik behar dutela atxulutuki eskolatik kanpo eskuara erabili, aixaldietan, beste elkartetan ere, kirol elkartetan, hori baitezpadakoa da, sentsu hardezan pixkat aurrorien baitan. Nahi zinuen zerbait gehitu Maria-Andrez, zuen zatere, pentsatzen dut, borobiltzeko afera horrekin, aixialdiak euskaraz, eta jendarteak, autetxiek eta eskolasarek bat eginen dutela ere udalekuren garapen eskaera horrekin. Bai, noski bat egiten dugu, gero eniduriko mugare da gizartean. Jendek zer itxoiten duten, zer igurikatzen duten euskarazko eskolatze batetazkoa. Hortan da ere muga. Ez da aski beti eskaintzia, jendek ere behar dute senditu behar hori, edo nik ikusten dutena da sail publikoan, beraz kasik 6.000 familia janezake badira, hortan direnak, eta benan ikusi behar da, ze galderarekin, zer duten buruan, hortan emaiten dutela ikeberen aurra, usu ikusten dute, zerbat gehiago dela, baina besterik ez. Hori bada, errealitate soziolinguistiko bat da, pentsatzen dut, eta horrekin ere zerbait egin behar da. Ez da errez jakitea nola hartu behar den gauza hori, nola jo behar den horren kontra, baina hori bada, gizartean bada mentalitate hori, eskola bada, ene aurrak ikasten baduntza da, baina zepean txartzeekin usten badu, ez da deus pasatzen. Horren aintzinean gira ere, janezake hori muga handi bat dugu, eta hori ere nun baitik behar da problema hori konpontzen entzatu, zerbait erantzun behar zaio hori. Eta main inguru unen lehen parte hau bururatzeko zueri hitza eman aintzin, badakigu orain hauteskunde garaian sartuko girela, heldu den urtean izanen dira hainbat hauteskunde eta goizuntan aipatua izan da, beraz hor hementik abendu bukaera arte zirkular horren lantzea entzun dugu, baina gero ez dakigu konstituzioaren aldeketari buruz zerbait urrats eginen denez. Beraz, ze egoeran biziko giren, nahiko nizuke galdegin peio, beldur zirezte, esperantzarekin gelditzen zirezte, eta zelan ereman beharko da gauzak urrunago joan ditezen. Haustura Pariserekin dugu hizkuntza politikaren funtzioan. Erakaskuntzan gerida hainitz, Parisen hizkuntzen erakaskuntzaren helburua da aurrek zerbait jakitea. Gure helburua ez da hori. Erakaskuntzaren helburua hiztunak sortzea da. Hori gero eta gehiago onartua da hemen, ez beti publikoan, publikoan badia buraso batzu ez dira bortza sortan, baina aldatzen ari da. Ez da Euskara erakasten aurrek zerbait jakin ezaten, baina hiztuna bilakata daitezen. Eta hiztuna bilakatzeko berda erabilela, eta hortarat ere eman behar dira, helburua hori da, Euskara jakin dezaten eta Euskara balia dezaten. Eskolak badu funtzio handi bat hortan, baina horreta hazi behar da hori dela eskolaren helburua, erakaskuntzaren helburua hiztunak sortzea da, eta baitugu gaur egun hautetxi batzu hori erratera eta ausartzen dienak, eta hori haustura bat da, eta eskola ez da aski, biztan dena, erabiltzen da ez eskolan, erabiltzen da kanpoan, aixialietan, beste gune guzietan. Beraz, hor, ondoko urratxak etorriko dira,
gai balimagira erraten, hizkuntza politika baten helburua erabilela da, eta erabilela trabatzen duten neurriak, oztopoak, legeak borrokatu behar ditugu. Bide hori hartua dugu, eta gaur egun bizitugun krisiatik naizta larria den, azkarturik ateatzen gira, baina mezu hori elgarrekin atxikitzen bali badugu. Beraz, zueri orain hitza, gelditzen zauzkigu zenbait minutu, zuen galdera oharrak hartzeko, beraz, hemen, lehenik, Pelian? Zade, behar duzu mikroa hartu, itzultzailen lana erresteko eta baliatzen iz hemen eskertzeko itzultzaileak egiten duten lana. Zuri. Zertan dago erakasleen eta izateko nekezia hori. Badago nekezia bat, eta lortu duzue erakasle gehiago izatea. Erakasleak baditugu. Erakasleak atsematen ditugu. Sekulako indarra berda. Erakasleak atsemateko, lehenik garapen fase batean bagira. Sehaska, baina nire erakaskuntza elebiduna orokorki, eta murgiltzea, erakasleak gero eta gehiago behar dira, eta beraz garapen fase horrek ekartzen dugu behar handiago bat. Badakigu ere izan direla zilo batzu, hizkuntza transmisioan, Euskara maila ukaiteko, ez dugu edonor hartzen ala, eta egira lanean. Nik raten dut, beti atxematen dugula. Sekatzen dituztenak, dira biziki zaila dela, eta beti beldur dira urte batetik bestera dian atxemanen dugun, erakasle berri bat, baina hori egiten dugu. Gu honek formatzen ditugu sehaskan, sekulako kostua badu, ez diruz, indarrez, bereziki, diruz ere, indar handiak ematen ditugu hortan, formakuntzan, atxikitzen dugu momentuko. Baina gai hori tratatu behar da ere, ditugun erakasle guztiak ez dira balintza honetan ari, baitugu hainitz ordezko smikean direnak oraindik, erakasle horien estatusa, erakasle horien babesa ere, aipagai izan behar dugu Parixerekin. Hau da sehaskaren egoera eta eskola sare publikoan, Marie-Andre? Bai, peiok hartzen duena usatzeko pixka bat, bai, sare publikoan ere, egia da luzaz izan direla beraz eskasak, erakasleen aldetik, eta luzaz ere hori erabilidu Hezkunde Nazionalak erranezake, klase elebidun berririk ezidiketzeko, murgitzea ere oztopatzeko, eta hori ez da gehiago egia, bai badu bizpairu urte, eta hori ere EEPek egin dituen indarren eraginez, izan dira dispositibo desberdinak, beraz, jadanik frantsesez irakasten zuten erakasleen formatzeko euskaraz, baita ere ikasleak ere sortzeko, eta eskuaraz pasadezaten konkurtsoa eta oro. Eta horren ondorioz, guai badu zomait urte beharrak beteak direla, eta hainbestetaino non, badu guai bigarren urtea da, eskuarazko erakasle batzu izendatzen direla, edo bihar noan, edo eskualerian, eskola elebidunak ez diren tokietan, edo frantsesez erakasteko seurik. Eta hori guretako izan da alare argitu gaituen zerbait eta salatu duguna ere bai. Benan, erantzuteko orokorki ez eskolazko erakasleak bai badira. Sare katolikoan, Añamari? Sare katolikoan berdintzu, titularrak baditugu behar ditugunak, behar ba emeki ere idekitzen arabera postuak erreserbatuak bai ginituen konkurtsoan, emeki egin dugu, eta guk titularen aldetik ez dugu sobera sofritu. Guk sofritu dugu gehiago ordezkoen aldetik ere. Hori zaila ordezkoak atxemaitea gaur hoino aurten falta ditugu. Benen, gero titularen aldetik ez. Eta erakaskuntzaz kanpo animatzaileak ere behar dira, Euskaldunak biztan dena, Magi, beraz, hor galdera zen erakasleak, benen behar dira ere animatzaile Euskaldunak. Bai, eta gu kerraiten izuelarik ostion ezin dugula, edo ez dugula lortzen eskaerari erantzuten, hor bada oinarrizko arazo bat, animatzailean aurkitzeko zailtasunean girela. Hori segur da, baina
gero pixka bat orokortuko dut ere Euskalgintzako hainbat elkarteen zeiltasuna delako, hala ere langile euskaldunen aurkitzea. Eta noski, gure elkarteetan langileak sekatzen ditugularik, kandidatura gutxi edo ez da, eta horrekin ere gure elkarteen proiektuak aitzinatu behar ditugu. Xipri, labur-labur, galdera eta mikroa zuri hurbilduko da. Bi galde, norbaitek badaki Somatzauden Frantzia mailan elebidun eta murgiltzean beste mitzaidetan, eta bigarren galdea, ama eskola murgiltzean egiten dutenek zer hinetara dakite eskola. Agian peiok badaki eskolimen baitan, eran nahi baita murgilbide ereduan ari diren eskolen kopuruko ikasen nombre badakizu? Eskolim sarean 15.000 gira. Lehen sareak alandreta, eta bailatzen dut Paul hori izatea errateko aurten danik sehaska diwan baino handiago dela, badugu diwan baino ikasle bat gehiago. 15.000 eskolim sarean, eta saile elebidun, lekuko hizkuntza baten erakaskuntza dutenak gutxi gora bera 120.000. Ez dugu lortzen jakiten opzioa eta elebidunaren arteko banaketa hori momentuko. Beraz, kopuru tipia egiten du. Eta maila, apalegi denendako eta denen arrangura da hizkuntza kalitatea hobetzea eta denak aigira hori lantzen, hobetzen, badia murgiltzea bezalako neurriak beharrezkoak direnak hori hobetzeko, badugu ere gure sareetan eguneroko lan bat hori hobetzen. Eta bigarren galdera, hori zen, erantzun du bi galdereri, beraz, entzun dut 121.000 haur orotarat sarebidun eta bai, beste galdera bat, marikide. Ez galdera bat, baizik eta izbat, ohar bat, mai inguruntan, iduritzen zat, ez dutala entzun, aipatzen, gela elebidunak bazirela aspalditik, hezkuntza nazionaleko, beraz kolegio eta liseoetan, iparaldean. Hori iduritzen zat, bat dela ez aipatua izaitea mai inguru hortan. Ara, zuzendu duzun hutsa, bai, egia da fokalizatu girela pixka bat ama eskola eta lehen mailan, hasieran ez nuen sartu nahi sobera zenbakietan eta hor baitzen gaurko gure main inguruaren erronka nagusia, baina arrazoin duzu Marikita horren erraitea ere bai, eta Ainamari eta beraz Marie-Andre nahi duzinuten gehitu erantzun bat Xiprik galdegina duenari buruz. Bai, zure bigarren galderari Xipri erantzuteko ze mail du ama eskolatik, imersio sistematik ateratzen den haur batek. Ganezake, arras desberdina dela haur batetik bestera. Zenta dakizun bezala, badira hainitz faktore mintzatzen ote du etxean, aita eta ama biek badakite edo ez, eskolan beizik ikasten duen batek ze mail du. Hor ere, dependeze gaitasun duen aurrak, batuzu aurrak, izigarri laster hizkuntzan sartzen direnak eta beste batzu emekiago. Erran nezakena orokorki, ulermena ona dutela, azken urte hori egiten baitute, gu hartuak gira erakaskuntza katolikoan, lehen urtea eta bigarren urtea ginuelarik bakarrik, maleruski hirugarren urte hori falta zela, bosturteko urte hori, eta galtzen zutela, berehala, bi urte horiek imersioak ekarri gaitasun horiek. Beraz, baitezpadakoa zen guretzat hasteko zabaltzea azken urte hori, azken urte hortara, beraz, 5-6 urte hartio, eta horro hartzen gira alere guai, sartzen direla emaitzan, produkzio, esaldien egiten, erabiltzen beren arteko ahemanetan. Bistan dena ez dela goi mailako eskuara, baina egun guzietako biziari hasteko lotua den hizkuntza. Beraz, hori biziki baiko da, eta gaitzeko plazera ere, hortan ari diren erakaslentzat. Pentsatzen duzu bezala.
Azken oar edo galdera bat hartuko dugu, edo bat edo bi, eta gelditzen zauzkigu 5 minuta gehienez. Beraz, Pepe, zuri? Aterako naiz irakaskuntza gaitik, alba da. Peioak aipatu baitu hautetzien garantzia murgiltzean da beste. Eta pixka bat edabidentan gabiltzanok kezka handi bat dugu herri hontako lidergoek ez badute, ez dute euskara baliatzen. Konplikatua da, gero edabidetan ez badira entzuten euskeraz, eta erabileraz aipatu duzu, erabilera da irakaskuntzaren enborra, ez badute erabiltzen eta ez dute erabiltzen, hainbat gairengatik. Zaila da gero jendarteari, gizarteari hori heleraztea hizkuntzaren garrantzia. Beti, iruditzen zait, familian gelditzen girela oraindik ere. Edo beti pertsona berdinek egiten dutela publikoki euskeraz, baina urrats hori ez da, nire ustez ez da egin oraindik eta ez da egiten. Bada komplexu bat, historikoa dena, baina hautetxiengan nik bai ikusten dut hor badela oraindik jauzi handi bat falta zaigula, eta Nafarroakin konparatzen baldin bagira, zenbat Nafar hautetxik parlamentuan euskeraz gai diren euskeraz egiteko, eta Euskal Elkargoan zenbat edakiten euskeraz egiten, bada alde handi bat. Naiz da datu soziolinguistikoak berdintxoak izan, baina gero lidergoan bada utzuna handi bat. Gehiago ohar kondu hartzen dugu, ez dakit erantzunen duzuen hori, benen hartzen aldugu ekiren galdera gian eta horrekin bukatuko dugu, eta hola azken izbat galdeginen dizuet mainaren inguruan zirezteneri, eki zuri? Bai, lehenik bajada oaxa peperenari jahaitzeko, arazoa da ere Euskaldunek askotan jantzez egitzen dutela, autetxeak direlarik, publikoki mintzatu behar direlarik. Bai, nik behi zirkulajera itzuri nahiko nuke, ez dakitzen batera inoko xeetasunak eta zehaztapenak emaiten aldituzuen gauk hemen, baina lehen aipatu duztu Peio, ez dutela jaso Parisko teknikariek aztegetei buruzko komanda. Ni galdera egin nahiko nizuke joan, ze komanda jaso dute zehazki, zigibojo bat ikusi duzuela ejan duzu lehen, ez dakitzen batera ino aipatzen aldituzun edukiari buruzko norabideak, ze norabide hartu dituzten, eta ze espero daiteke nolaz baitere jurlak horren edukiari buruz, eta azken galdera hildo beretik, ze epetan atera daiteke zirkulak hori, edo noizko espero dezakegu zirkulak hori. Partez ez dakigu. Azken bilkurak biziki baikorak izan dira. Intentzioak onak direla iduridu. Eta baikor gira hainbat puntuetan. Bereziki EPN aldetik. Urte bukaera gabe, urte zibila bukaera gabe, konponduko dela zirkular horren afera, espero dugu. Hor ere, astapenetik gana digute, hauteskundeak baino lehen, konpondu nahi dute hori, ez dute motivazioetan hori da, ez dute arazorik nahi gurekin, hauteskundeak baino lehen. Beraz, interes guzia dute hori konpontzea urte zibila bukatu gabe. Ez da bortxaz, Euskararen alde egiteko, baina hauteskundeak lasai pasatzeko asmoarekin. Beraz, epe aldetik aski baikor gira, eta ikusi ditugu lanean ari dira, eta epe horiek atxikiko dituztela, espero dugu. Ze komanda duten, argiki, hor Kerlogot eta Euzeren txostenan argira, murgiltzearen zat irtemide bat atseman behar da, eta aldiz murgiltzea lehen mailarat mugatzen da, momentuko beren buruan. Agian zirkulara hortan ez. Beste inguruko gehiak ez. Tildearen afera, adibidez, ez dute tratatu momentuko. Ez du zirkular horrek bokazio hori izaten al. Baina ikusten dugu, alde hortaik ere ez baita sibaski aski mobilizaziorik izan, gobernuak ez du hori konponduko. Momentuko zentratu da murgiltzea lehen mailetan. Horregatik, manifak egin baititugu. Gu biztan da, bigarren mailaz ari ginen, basoaren inguruan ere ari ginen eta baina nagusiki atera den mezua murgiltzea zen. Eta hori nahi dute konpondu. Tenorea joan zauku, ala ere hitzeman nuen hitz labur bat nahi balimaduzue hartu. Aina Mari,
bukatzeko? Nik justu egan nahi nukena da, ez dakigu zirkular horrek zer eragin ukanen duen, agian baikora, agian, segur dena egonen girela mobilizatuak, eta batuak, peiok egan duen bezala astapenetik, eta ara, ikusiko. Hainbeste badugu ikusirik, ni hasteko erne goitena izen. Ongien? Bai, egia da, ez dakit zerbait ondorio ateratzen alden, menen aurten hartuak izan gira zurrunbilu batean hor lege horren gatik eta Kontseilu Konstituzionalaren bazpenaren gatik eta oro, baina lokalki nik ikusi dutana da, argitu nauen zerbait eta guai hartzen txekula kusi ez nuena, beraz badu 10 bat urte hor sail publikoaren inguruan ari naizela eta txekula ez nituen ikusi hola, eskola batzuen inguruan hola bildurik tokiko autetxeak, burasoak, elkarteak, elgarrekin olako borrokan sarturik. Eta hori gauza berria da uste dut. Guai artean, etzen ikusi. Eta ez dakit undarrean zerek eraginduen, beraz, aurten ideki diren eskola horiek ideki direnean, xuxen zeren gatik, izan dira aniz gauza benan, fertzen dut alare tokiko mobilizazioak aktibatzen dituela tokiko autetxiak, baita beste maila bateko autetxiak, eta baita Parisen ere horrek baduela eragina. Zute dut, batek bestia eta ekartzen duela, eta kadena luze bat dela hola. Eta agian bai, gauzak aldatzen ari dira gure gizartean, hori buruz. Magi? Azken hitz bat erraiteko, hainbat gauza ateratu dira hor, main inguru hortan. Nik atxikitzen dudana da ere gai hori biziki politikoa dela, eta beraz hainbat politikari badira main edo gela untan, dei bat eginen dizuet, nun baiten politika autuak zuen esku dira, segur da, gure esku ere, baina ben ere eskaera izanen da ere ez ahantz autopolitikoak egiten dituzuelarik, gibelean ere behar diren medioak ezagri behar direla, gibelean proiektuak gauzatu daitezen. Hau izan daiteke main inguru unen laburpena, deia publiko unekin, mil esker parte hartu duzuen guzieri, eta dudarik ez, ondoko hasteetan segituko dugula urbiletik zirkulo hortan ezagria dena, eta emeki urratz joaiten girenez konstituzioaren aldaketa ikusten. Ongi pasa eguna eta bestaldi bat arte.